Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek deituta, lau orduko lanuzteak egin dituzte hainbat enpresatan. Hitzarmen kolektiboak blindatzeko tartea oraindik badagoela esan dute hiru sindikatuek. Eta epe laburrean, bai sindikatuek eta baita Jaurlaritzak egindako eskaerari erantzun bat emoteko exigitu diote patronalari. Hitzarmena jausten ez usteko eskatzeko, lau orduko lanuzteak deitu zituzten LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek egunerako. Hilaren 7an hitzarmenak indarrik barik geratuz gero, lan erreforma barriak ia 400.000 langileren eskubideak murriztuko lituzke Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan. Hala, oraindik akordio bat lortzeko sasoiz direla gogorarazi diete sindikatuek enpresa buruei eta egoerak berak eskatzen duen neurrira egoteko exigitu dute. Inigo Urkullu lehendakaria be patronalarekin batu zen eguenean eta lan hitzarmenak urtebetez luzatzeko eskatu zien lehendakariak enpresa buruei negoziatzen jarraitzeko. Bai sindikatuek eta baita Jaurlaritzak berak egindako eskaerari epe laburrean erantzuna emotea espero du LAB sindikatua. Bermeoko portu zaharrean aparkatzeagatik orduko 95 zentimo ordaindu beharko dira aurrerantzean. Halan dabe, ordu zehatz batzuetan kirol portuko erabiltzaileek lehentasuna izango dutela jakinarazi dute. EAJ eta Bildu neurri horren kontra azaldu dira. Bermeoko portu zaharreko olatua eskulturaren ondoko gunean aparkatzeagatik orduko 95 zentimo ordaindu behar dira. Asteon ipini du indarrean Eusko Jaurlaritzak neurri hori. Azpiegituretako zuzendari Almudena Ruiz de Anguloren esanetan, aparkatzeagatik ordaindu beharreko tarifa berbera izango da herritar guztientzat. Halan dabe, kirol portuko erabiltzaileek ordu zehatz batzuetan lehentasuna izango dutela jakinarazi du. Bermeoko Eusko Alderdi Jeltzalea eta Bildu Jaurlaritzak hartutako erabaki horren kontra agertu dira. Errespetu falta aipatu du Bermeoko alkate Idurre Bidegurenek udalak neurri horren barririk aldez aurretik ez duelako izan. Otsailetik hona 300 lagun baino gehiagori emon dio laguntzak Bermeoko katesarea elkarteak. Batik bat, krisiaren eragina pairatzen dituzten familiak dira laguntza esketoa zenak. Orain, kanpaina barria hasi du katesareak. 2013ko otsailean hasi zuen bere ibilbidea Bermeoko katesarea elkarteak eta ordutik batik bat krisiaren eragina pairatzen ari diren familiak laguntzen diardu arropak eta jakiak banatuz. Hain zuzen, 304 pertsonak jaso dute elkartearen laguntza hile guzti horietan. Oraindik orain, herritarrek laguntza behar dutela iritzita, uztailean eta abuztuan informazio kanpaina bat abiaraziko du Bermeoko elkarteak. Batetik, herritarren laguntza eskertzea izango du helburu kanpainak, eta bestetik jakiak batzea. Gizarte laguntzei buruz esandakoak txarto ulertu direla esan du Gernika Lumoko alkate Jose Mari Gorroñok. Hala, krisi ekonomikoa pairatzen duten familiei babesa agurtu diete bai alkateak, Eusko Alkartasunak eta baita EH Bilduk be. 27 urteko gazte baten hilketaren ostean egindako adierazpenak txarto ulertu direla saldu du Jose Mari Gorroño Gernika Lumoko alkateak. Hala, behar izana dutenei eta krisi ekonomikoa pairatzen ari direnei, babesa agertu diete alkateak, Eusko Alkartasunak eta EH Bilduk. Gizarte laguntzei buruzko adierazpenak zalaparta sortu dute egunotan, baina EH Bilduren esanetan alkatearen berbak gaizki ulertu dira. 27 urteko gaztearen ustezko erasotzaileak astelehenean utzi zituzten epailearen esku eta erek biak kartzelatzeko agindua emon zuen. Hondartza denontzako zerbitzua eskainiko dute Mundakako Laidatzun be. Irisgarritasuna hobetzeko lanak amaituta, herritarrek errazago izango dute hondartzara heltzea. Laidatzurako irisgarritasuna hobetzeko aldapako lanak amaitu ditu Bizkaiko Foru Aldundiak. Hala, elbarri fisikoren bat dutenek zein adinekoek errazago izango dute hondartzara heltzea. Gainera, uda honetan hondartza denontzako programa Laidatzun be eskainiko dute. Abuztuaren 31 bitartean, egunero eskainiko dute zerbitzu hori. Eta Laga eta Laida hondartzetara joateko autobus zerbitzua ipini dute Nabarnizko eta Darratzeko udalek. Uztailean, astelehenetik Barikura izango da autobus zerbitzua. Kiroletan Busturialdeko 3 arraun taldeak ureratuko dira asteburu honetan. Mundakak lehen estropada izango du KE B ligan Donibane Ziburuko uretan. Busturialdeko 3 traineruek estropadak izango dituzte asteburu honetan. Mundakak lehen estropada izango du TKE B ligan eta Lapurdiko uretan egingo du arraunean Donibane Ziburun. Urdaibaik Galiziako uretan 2 estropada jokatuko ditu eta Lantxobe Trintzerpen ureratuko da. Gernika Lumon Jai Alai Txiki Kiniela txapelketaren lehen partida jokatuko dituzte asteburuan. Abuztuaren 14 bitartean 7 jardunaldi jokatuko dituzte Gaztetxo mailako puntistek.
Gernika Lumoko musika jardunaldiak asteburuan hasiko dira. Iazko hutsunearen ostean, indar berrituta datoz jardunaldiak aurten. Lehenengo bi emanaldiak Pablo Menendez eta Audience taldearen eskutik etorriko dira. Aurtengo musika jardunaldizen aurkezpena hitzeko batu gara gaur hemen. Eta batez be hori, 20 urte baino 20 erdara guzeitzen eta aurten behengo dugu, nahiz da igez ezen, baina eskari handiz egon dalako. Izango da Bizerra zitzeia, Bizerre laia-laiaretuan gitarra kontzertu bat egongo da. Zapatuen Liceo Antzokizen Audienzen disko barrezen aurkezpena. Gero San Juan Ibarran eukiko dugu beste bi asteburuetan 13 eta 20 13en Hego Amerikako kontzertu bat eta 20en jazz emanaldi bat. Da gero nazioarteko folklore jaialdiz eukiko dugu Jaialaien 27. Honek ganak doainik izango dire Audiencekoa izenezik, ataten dana beuren laguntzarako eta izango darako. Da gero dekogu Urdaibaiko organoan zikloa, izango dela 28en, 31an eta Marriel, Lumo, Andramari eta Mertzedele izan. Eta gero 13en Liceo Antzokizen bebai eta hau bai Sarreriegaz, Bilboko Orkesta Sinfonikoko emanaldizen. Da gero azkena esan dozuna 15en Antzerkize, baina Gernikeko jaizen barruan sartzen da Las Txirenitasena, Liceo Antzokizen. Bermeoko Alkartasuna dantzataldeak asteburuan egingo du urteko ekitaldia. Bertan, 40 dantzari eta musikari inguru batuko dira. Eta San Cristobalen atarian ospakizunak hasiko dituzte asteburuan Gernika Lumok eta Foruak. Eta hurrengo astean, hainbat izango dira jaietan murgilduko diren herriak. Mundakabe jaietan izango da oraindik asteburuan, baina herri horretan San Pedroen azken egunak biziko dituzte. San Pedroen argazkiak bildu ditugu eta horiekin agurtuko dugu asteko albistegia. Ondo izan. Doakoa, larrosak arantzak dauzka, berriko igandea. Gasteiz martxoak iruan, asko dira historian, dauden pasarte ilunak, bizirauten alegintzen, identitate ukatuak. Rialde katalanak, Galizia, Andaluzia, Irlanda eta Eskozia, Bretaña, Gales, Herria.